urtea izan da oso intentsoa, baina oso ona, disfrutatu dugu asko, eta gu ere gaude oraindik sinestu ezinik liburua existitzen dela, salgai dagoela, jendea erosten ari dela. Gustatzen zaigu esatea eta eskeala da, liburu bat dela, baina da batez ere jostailu kutxa bat. Jostailu kutxa bat 2 kilo pisatzen dituena, eta orduan bertan aurkituko dituzu tresna pila bat, aitzakia pila bat, txiste ero, umore, ez dakit, berezi eta erreferentzia pila bat, lagunekin, lagun artean istorio diferenteak, istorioak kolaboratiboki bizitzeko, asmatzeko eta ospatzeko gaur egin dugun bezala. Orduan, guretzako oso gauza handia da ikustea funtzionatzen duela, ezta? Eta istorio bikainak sortzen direla, mahai baten bueltan, ahotsarekin bakarrik, dado batzuen aitzakian, ezta? Eta gorko partidak esan gozada bat izan da 7 frekuentzia liburuan datozen eszenarioetatik edo abiapuntuetatik bat, eta jokalariak bikainak izan dira. Orduan maister lana niretzako izan da oso erreza. Oso divertigarria, oso erua, eta ez genekin oso ondo zertan nahi ginen, baina atera da eta ondo pasa dugu. Nik aukeratu dut izatia fakzioak daude eta nire fakzioa zen lurlaua. Orduan, hau sinisten dute lurralaua dela, konspirazioetan sinisten dute, ez dira filatzen ezertaz, eta dauzkate arketipuak fakzio bakoitzan barruan, eta nik aukeratu dut survivalista. Orduan, bizi nintzen lurrazpiko bunker estiloko batian, ez da? Eta hortik jundan ere pertsonaia eraikitzen. Eletan zo egin ezan gizonik den zageri. Izugarria, oso gomendagarria, oso ondo pasa dut, oso divertigarria izan da, eta gaina uste dut, ez dela bakarri divertigarria, balio duela zerbait, esploratzeko beste eratako pentsamenduak, egoerak, bizipenak, eta benetan oso interesgarria. Uste dut gomendagarria dela edozein entzat, rolean ibili den eta ez dena. Azkenean antzerki baten parte, antzerki eta joko arteko nasketa bada, baina gainera zuri ere baliogarria zaizuna, gauza pentsatzeko, beste baten azalean jartzeko, eta izugarria. Gara, dakigula, euskara sortu eta argitaratu den lehena, baina badaude ziur gaude jendeak etxean lagunekin euskaraz gauzak egin dituela, eta badago Aintzinako Eskola itzulpena. Niretzako gaur adibidez rolean sekularitu gabeko 2 lagun gutxienez egon dira, eta denek esan dute errepikatu nahi dutela. Orduan, gure asmoa da adikzio sano hau sortzea, eta jendeak probatzen ematea errepikatu dezan.